Egunez, Marinette naiz. Bizimodu normala duen neska arrunt bat. Baina bada jendeari eskutatzen diodan zerbait. Sekretu bat daukat. Ederri bat, zure garra, maitasunaren indarra. Ederri bat, beti adi, ez doen aurkako gertari, iragarri. Kontraeraso. Gero hitz egingo dut aitarekin. Black, erpea kanpora! Tantoak erantzi. Bukatu da, Tiki. Itzuliko da Marinette bidaia bat besterik ez da. Noski, bidaia. Ladybugek kale egin du, baina Pegabugek ekarriko du Adrien bueltan eta biokitz egingo dugu aitarekin. Zaldiaren miragarria erabili eta zeure burua teleportatzera zoaz? Den arriskatuko dut Adrien ez galtzeko. Tiki, tantoak jantzi! Tiki, Kalki, batera! Arazo txiki honi heldu beharko diot lehenbizi, baina laster salbatuko zaitut, Adrien! Saiatu bidaiaz gozatzen, Adrien. Mundua ezagutzera zoaz, lagunei eta aitari kontatzeko oroitzapen zoragarriak ekarriko dituzu bueltan. Hori da, Natalie. Aukera suertatzen denean, heldu egin behar zaio. Eta lagun minak izaten bukatuko dugun, den elkarrekin ikusiko dugu eta. Hala espero dut, bai. Barkatu pixka batean, Natalie. Hemen bera. Lotu brotxea. Bai, lotuta. Kuamia aterako da barrutik. Esan hitz magikoak. Duzu goratu lumak. Duzu goratu lumak! Faltsua da! Haizu, milady, buka dezagun bizkor. Galtzak bete lan daukat. Ondo, katutxo. Neuk ere presa dut. Ene laguna kumatua, abestu nahi bezain beste. Ladybugek eta kanuarrek arrisku gari hartu behar dituzte gaur. Igeltxo naiz onena, benetan ausartena. Ladybug eta kanuara gertuko dira laster. Leit pila bat lortuko ditut! Askatu zure boterea kontraeraso! Ara, begira! Hartu behar du, Baina zer zabiltzate, arriskutsua da, alde! Aspaldiko! Hemen! Ez egon hemen orko hori gaizto arriskutsua da! Igeltxo naiz onena, benetan ausartena. Enago denbora galtzeko. Kataklis! Zertan ari zara? Nik boterea erabili, zuk akumari heldu eta jak, bakoitza bere lanera. Auskalo zure boteriak zer egingo liokeen akumatutako pertsona bati eta sentimustroa bada kataklismorekin kontrola galduko du. Horixe ona, kontrola? Nire planantzekoa da. Ez arriskutsua da. Zurekin ez dago zer eginik, ez zer arriskatzen. Bora bestea, etengabe arriskatzen naiz. Bai, benetan nor naizen jakiteko arrisku hartuko zenuke? Ai, oso ondo dakizu. Ez dugu zabaldu behar nor garen badakit. Beste jabeak nor diren badakizu, beraz, zergatik ez ni. Esan nizun, nor zaren dakidala itzalopterok akumatzen banauzu gana helduko da, babestu egin nahi zaitut. Ez dut zure babesik behar, inoiz ez gaituzte akumatuko. Ez dakizu zertaz ari zaren izketa. Ezer kontatzen ez didazulako ote. Oso narrena. Rena Rush, non dago? Rena nor? Ados gordeta dago, beduzu ez jakitea oso. Arriskutsua da, bai, ulertzen dut. Igeltxo naiz onena. Berriz ez, mesedez. Azkenean, boterea eta dirua baino hobea zinemaren magia!
Utzi grabazioak alkate, oso arriskutsua da. Segitu zen, erasotzen badigu grabazio ederra izango da. Gaizkile horrengatik ote dabil jendea hain xelebre. Baliteke eta ezin dugu ere itxi, jendea salbatzen ibili behar dugu etengabe. Laguntza bilanoa, eutxiozu. Hau ez da jolas bat, zoaz gurasoengana. Aurrera, arriskuak beti du saria bukaeran. Igeltxo naiz onena, denetan ausartena. Ladybug, ume hori ez da bat ere esanekoa. Berriz? Bizkor, etorri listapin gelditu gaizkilea! Pasaia! Ez da bil! Ukabila! Ezinezkoa! Xagotu! Gure boterea kopiatzen ditu. Ez eraso, ez jo gehiago. Horrekin dartsuago egingo ditu. Erretiratu udaletxera. Haize dragoia! Rena! Babeskola! Rena? Zutik segitzen du? Barkatu, esanekin behar izan diot. Hitz egingo dugu gero. Aizu, nahikoa da. Arriskuan jarri gaituzu deno. Igeltxo naiz onena, denetan ausartena. Euria naiz harria, zuek kakalarria. Ni ona naiz umeekin, utzi niri. Ladybug, igel baten hankamarka daukagu denok lepondoan. Zer? Kanduarrek besteek, paristar guztiok daukagu marka. Igeltxo inguruan, seguruan, ni arrisku naiz eta zuek. Itxu ibili gara. Hori ez da sentimunstroa, gaizkila kumatu bat da. Horregatik ibili gara asola gabe. Horren erruz hartu ditugu arriskua. Denak markatuta daudera jakin du Ladybugek eta orain zalantzan jarriko dudena, baita bere burua ere. Kanuar, etorri zeure onera. Zer? Desakumatzen dudan arte ez kataklismatu. Arriskutsua da. Minotauro, tigremore eta multisagu etorri. Ezin diegu sentimustroi irabazi arrisku garaitu arte. Besteok saiatu kalteak utxitzen. Igeltxo naiz onena, denetan ausartena. Lagundu nezakien. Kale, akumarik ez! Biria sartu dizuet, ez duzuen nire akuma aurkituko ezkutuan dago. Banandu eta bila dezagun! Kataklismoa! Ez! Kanduar, esan diot! Hau amez gaiztoa! Oh, itxaron! Utuna! Lorategi botanikorako sarrera bat atzoko zen! Oh, badakit! Bukatu beharra daukat honekin! Ea ba, markatu ez duten norbait behar dut. Agur, Ladybug. Oh, Adrien! Baina arriskuak markatu nau. Ideia arriskutsua ote da. Ez arriskatzea arriskutsua da. Arrisku bila nabila, nire bila nabil arriskua. Ez, Adrien da eta ez dauka markarik. Ideia ona da. Tiki, flap, kalki, ateratu! Ideia! Nor
zara zu? Oh, zera, Ladybug, edo Ladybug botere estra batzuekin, Tennybug, itxeron. Ondo zaude. Adrien, lagundu, gauza bat aurkitu behar dut. Zure jojoaren bidez eskuratzen dituzu miragarriak. Miragarrien kutsatxoak bai, laster bidea da. Uah! Adrien Agreste, txakurraren miragarri honen bidez zure pilotak ukitzen duen guztia etorriko zaizu eskura. Onerako erabili eta ondoren itzuli dazu. Fida naiteke? Zalantzan bazaude konfiantza lortzeko bide bakarra saiatzea da. Kaixo, Bark naiz adorazioaren guamia. Hau pozaia beberria, pilotan jolastuko gara. Zuk esan, Bark, Erne! Bai, pozik! Bark, Erne! Zure superboteriari esker ukitu duzun edozein gauza aurki dezakezu. Oh, honela? Ez, pilotarekin ukitzea nahikoa. Bai, ulertu dut. Eta aurkitu behar dudan gauza, non dago? Iraganean. Gordelekua! Akumatua izan aurretik aurkitu behar dugu mutil hori. Demorantzeari biltzen zara? Bai, ibilera arriskutsua da, baina gaur behartuta gaude. Igeltxo, zatoz! Horra! Zer akumatuko den jakin bezain laster jo zure pilotaz, baina inork ikusi gabe eta ez nahastu gertaeretan. Igeltxo, zatoz, etxerako ordua da. Pampina, noski! Oh, altatamaren zatere balio du? Bizkot guazen! Bai! Baina ez dakigu non ezkutatu duen motxila. Zure boteriari esker beharrik ez. Fluff, Kalki, banandu! Aizu, entzun! Ena izure beldur! Bizkor, ez dio luze eutxiko! Ekarri! Ez duzu kalte gehiago egingo megakuma. Ladybug miragarria! Bai, aizu, jarraituko dugu gero? Egon hemen zain! Osondo, hori da. Lehen bizikoan asmatu duzu. Manekien behar zintudala. Honena zara, alegia... Bere biziko, deitu bere biziko. Izena proposa. Bete-betean. Hori zure Pampina. Ausarta zara eta ez diozu beldurrik itzalopterori, baina kontu zibili beharra gogoraraziko dizu honek. Mil esker, Ladybug. Kargatu gaitezen sentimustro hoiei aurre egiteko. Arriskuk kale egin du, baina Ladybugek akatzen bat egingo zuen. Ikusteko desiratzen nego. Borroka ez da maitu kontra eraso! Etzan! Mil esker, Adrien, trenera eramango zaitut. Ez dut trenera itzuli nahi. Zure alboan borrokan egin nahi dut. Eta zure bidaia aurre egingo diozu aitari? Bai, behar nuen kemena eman didazu, Ladybug. Aurrerantzean ez zerken aukeltituko. Aizue, hau bere biziko da txakurraren miragarriaren jabe berria. Kanuar, txakurraren eta katuaren miragarriak zein baino zein. Xelebrea ez da? Oso xelebrea. Posten nau elkarrekin jarduteak. Eman atzaparra elkarri. Banekien ondo etorriko zinetela, miragarrien magia da txakurra eta katua bake-bakean. Bere biziko gure taldera bildu da eta maiz ibiliko zarete elkarrekin. Betengabe. No, talde miragarria prest? Gutuna! Eraso
monstro ezin diegun ezagapatu egin behar maltzur, alferrik arriskatu gabe. Oilarrarroa aukeratu zazu gauzak ugaritzeko boterea, betaurreko gehiago behar ditugu. Sublimazioa! Leku berean bilduko ditugu sentimustroak. Oskol sortu eskutu bat ies egin ez dezaten, ni pegabak bihurtu atari bat ireki eta barrura eroriko dira sentimustroak. Nora joango dira? Sekula inori min egingo ez dioten lekura. Hasi da festa! Babeskola! Bidaia! Sentitzen dut. Ladybug miragarria! Ez dut ulertzen Ladybugek akats bat egin behar zuen, gaiegi arriskatu behar zuen, galdu egin behar zuen! Atxeden arte. Sentitzen dut. Ni nori esan diot, dena kontatzen diogu elkarri. Ulertzen dut, neuk ere dena esaten diot nire lagun minari, dena kontatzen diot. Etzen idake berriz utzi behar, itzalopterok badaki eta arriskutsua da. Ez dut superheroi izan behar zure laguna izateko badakizu ez da? Trish, uko egiten dizut. Hartu miragarri guztiak zeure onera etorri baino lehen. Adrian? Adrian! Hau ez da posible. Nola utsegin du planak Ladybugek akats bat egin behar zuen. Ez du zentzurik jarraitzeak hartu Adrien eta etorri etxera. Utzi dena alferrik daia. Bai, baina... Ladybugek akats bat egin du. Osaba. Adrien galdu dut jauna, ez dago trenean. Felix. Jauna? Hemen zaude, ahaztu egin zait elkartu behar dugula esatea. Elkartu? Bai, itzuli diezadazun. Zer itzuli behar dizut, ba? Ba, txakurraren miragarria. Ez didazu ezer eman eta. Eman dizut, trenean. Trenean? Felix. Zer nahi duzu, Felix? Paumaren miragarria nahi dut. Eta eman egin beharko ditazo. Ez dakit zertaz ari zaren. Kuadruko kode sekretua Adrieni esatea nahi? Eman eskatu dizudana, eta nik zerbait homea emango dizut trukean. Ladybugen eta Katnuarren miragarriak? Ez. Gainerako miragarriak. Eta hau. Ez dut gehiago beharko. Ladybug bere onera etortzen ez den bitartean, nik hitz bat esan eta zurea izango da jojoa. Miragarrietara daraman ate magikoa. Erabaki, denbora aurrera doa. Nola dakit ez duzula gure aurka erabiliko Paumaren miragarria? Kalte egin nahi banizu, osaba, aspaldi egingo nizon. Duzu, uko egiten dizut. Kasi. Galdu duzu, Ladybug! Azkenean! Txakurraren pilota Felixek jojoa dauka eta beraz miragarriak dauzka. Nire ametxik handiena beteko dut! Ladybug, saiatu lasaitzen. Jojoa berreskuratzeko moduren bat egon behar da. Bai, agian neure onera etorri eta... Aurrera, hemen seguru zara. Ez dakit ba, eta hau trampa bada, eta Felix bazara. Fida zaitez nitaz behin, izan dadila orain. Tanto gerantzi. Bizkotiki, ez ditzala miragarri guztiak hartu. Egon daitezela batzuk, egon daitezela. Etzan. Bark, uko egiten dizut. Egin dut, Tiki, tanto jantzi. Ez dago bat ere.
Ladybug? Galdu egin dut. Paristarrok, Ladybug ez zuen babestea hitzeman zuen, gezurra esan dizue, kale egin du. Miragarri guztiak kendu dizkiot eta inoiz baino boteretsuagoa naiz. Aurrerantzean gupidarik gabera esako dizuet. Leku guztietan egongo naiz, zuen pentsamenduak aztarrikatzen, zuen ametsak lapurtzen, zuen beldurrak areagotzen. Ahalik eta kalte gehienekingo dizuet. Norbaitek Ladybugen eta kainuaren miragarriak ematen dizkidan arte. Dena galdu dut. Ni enauzu galdu. Jai duzu nirekin, miragarri guztiak galdu ditut. Zaindari penagarria naiz, dena kontrolatu nahi nuen. Jaramon egin ez gezurra esan eta baztertu egin zaitut. Zuk laguntza eskaini eta nik beti ez dena kakana astu dut. Milady? Banan berreskuratuko ditugu miragarriak. Azken erarte. Ez kezkatu dena konponduko dugu. Zuk eta biok. Zuk, inoizko superheroi onenak. Hoiak, Parisko jendea. Eta nik, zure lankide leialak.